Kaixo, jarraian bigarren problema eredua landuko dugu. Badakizu hasierako urratsa dela enuntziatua ondo ulertzea. Enuntziatu honetan ere bi egoera agertzen dira eta egoera bakoitzean portzentu ezberdin bat agertzen da. Bi egoera agertzen diren problema guztietan eskemaren barruan taula bat egingo dugu. Beti bezala, bi zutabetan bereiztuko ditugu datuak eta ezezagunak. Ezezagunak galderetan aurkituko ditugu. Enuntziatua irakurrita bi egoera hauek dira. Erosten duguneko egoera, erosi adieraziko dugu, eta saltzen duguneko egoera, saldu. Zenbatetan erosi, zenbatetan saldu, eta gero beste batetik daukagu bi ordenagailu daudela. A ordenagailua eta B ordenagailua. Beraz, zenbatetan erosi zen ordenagailu bakoitza, hori da hain zuzen ere galdetzen zaiguna. Bi ezezagun izango ditugu beraz, X eta Y. X izango da A ordenagailua zenbatetan erosi genuen eta Y izango da B ordenagailua zenbatetan erosi. Badaukagu adierazita. Taula osatuko dugu. Erosi. A ordenagailuan zenbatetan erosi genuen, esan dugu X deituko dugula. B ordenagailua zenbatetan erosi genuen, Y deituko dugula esan dugu. Bete dezagun eskemaren taula. A ordenagailua zenbatetan erosi genuen, X ordaindu genuen ordenagailuagatik. B ordenagailua Y eurotan erosi genuen. Saldu. Zenbatetan saldu genuen A ordenagailua. Hemen enuntziatuan esaten digute uneko 20 irabazi genuela. Beraz, X bider 1,20 izan da salmentaren prezioa. Eta bigarren ordenagailuarekin aldiz galdu dugu, 15 galdu dugula esan digute. Beraz, Y bider 0,85 izango da ordenagailuaren salmentaren prezioa. Hortaz aparte, oraindik ez ditugu bi kantitate hauek erabili. 1.500 euro da erosketaren guztirakoa, eta 1.675 euro da salmentaren guztirakoa. Beraz, beste zutabe bat gehitu beharko dugu hemen, guztirakoa. Jarriko dugu guztira, ordenagailu hau eta ordenagailu hau 1.500 euro guztira. Salmentekin lortutakoa, kantitate hau, gehi kantitate hau izango da 1.675 euro guztira. Eskema eginda dago. Eskema on bat egin ez gero, planteamendua automatikoki etorriko da adierazita. Hemen eskema honetatik, lehenengo ekuazio hau ateratzen dugu, X gehi Y, erosketen guztirakoa da, berdin 1.500 euro. Eta beste batetik, X bider 1,20 gehi Y bider 0,85 berdin salmentaren guztirakoa 1.675 euro. Planteamendua eginda dago. Planteamendu egin ondoren, hurrengo urratsa izango da sortutako ekuazio sistema ebastea. Ebasteko metodoen artean, ordezkapen metodoa da egokiena kasu honetan gure ustez. Hemen duzu soluzio bikotea. Lehenengo ordenagailua 1.114,29 eurotan erosi zuen eta bigarrena 385,71 eurotan. Argi dago oso ordenagailu ezberdinak zirela. Hau esan duguna idatziz adieraziko du. Idatzita dago. Eta hala eskatzen badigute, soluzioa egiaztatuko dugu. Nola? X eta Y-ren balioak lehenengo
eta bigarren ekuazioan ordezkatuta. Bata zein bestea bete behar dira.